erdi dira. Zein hatiak diren? Ah, bai, elefantetzaren zan dira. Elefantetzan jantzi ditu. Ez dago earen azpian. Nun egon daiteke nire altxatxoa? Itxasotik altxorra bilatzen, beti bere lagun minarekin, loro jakintxoa. Oso pozik jartzen zen altxor bat aurkitzen zunean, batez ere asko distiratzen baldin bazuen. Begiratzen bat altxor! Koroak, gutxiak, txamponak... Igel txikiak, bazterrean, jolasten ari zen. Bat-batean, bere ama, igel handiaren gana hurbildu eta segurago esan zion. Ezetz asmatu zenbat maite zaitudan. Ez dut uste asmatuko dudan. Kaixo agertzen behar kontatu, alzaizuela peleta barak kontatu duten ikuina. Nola ikuri tokatzen zaitu. Espero dugu zuen guztokoa izatea. Pues a gustar la historia de Guevara. Pues ahora nos toca a nosotros. Señora más cerca que tranquila. Espero que sea de vuestra agrado. Mutiko baten historia kontatuko dizuet. Zein pila bat azerrez ondoren zerbait harrigarria gertatu zitzaion. Ikusi! Arratsalde baten ondoren, Jon oso moretxarrez iritsi zen etxera. Zer modu seme, nola joan da partidua, kendu itxasu zapatiak, esan zuen beretak zokaldetik. Hor doaz, esan zuen Jonek. Bere lagunekin jolastera egitera joatea erabaki zuen.
deitu. Badakit, zaldiaren nire lagunari deituko diot. Bruno zaldiaren etxean deika hasi zen. Zaldia, badut idea bat. Zer iruditzen zaizue zuek deitzea laguntzen badidazue, Goazen hiru esatera denok batera. Prest, 1, 2, 3, zaldia! Kaixo! Orain gure txanda da. Guk Erik Berrain aitzkera eta koloreko monstruo irakurriko dizuet. Espero que os guste. Hola, buenas tardes. Ahora es nuestro turno. Yo me llamo Enaitz y les enseño. Ahora, el monstruo de colores, vamos a pintar. Espero que sea de vuestro agrado. Gaur, koloredun monstrua oso arraro altxatu da. Ez dakit zer gertatzen zaion.